Urrengo egunean, goiz, eguzkiaren irteera begibistan daukala, badoa mendian goruntz, pizturaren erritu misteriotsu hori ikusi eta bizitzera. Adituek diotenez, txondor erraldo jau, egundaino inguru hauetan egin den handiena izan omen da. 14 metro diametroan, 4 metro altueran, bere jirabirak 40 metro baino gehiago. Azken egur printzatua, goraino igotzeko, 3 gizonek katea egin behar. Bera metatzeko, 150 tona egur, jangarri bezala beste 40 tona gutxienez, ia 200 tona egur. Emaitza ere, ez da izan edozein modutakoa, 200 kargatik gora ikatz atera da bere barrutik. Ikatzak ere badauka bere legea, karga, 2 zaku bete, bakoitza 40 kilokoa. Aldean egoten zara, maia bozeu gabe, eta ni badakit zeure begien. Txondorra ere, izaki biziduna izango balitz bezala, gosetu egiten da, janaria eskatzen du, egur gose egarria adierazten du. Ikazkinak berehala somatzen du txondorraren gosea. Egurra ikatz bihurtzen ari delarik, egundoko zuloak sortzen dira bere gibelean. Naiz eta erraldoia izan, berak bakarrik jaten ez dakien umearen antzekoa da. Alando etualdetxe. Bai, zerbait igarriko ziren da. Eman egin behartzaio, arreta hundiz zulatu, garbitu, egur berria jarri, jaten eman, eta goxotasuna hundiz, orbela lehenik, lurra gero. Han geldituko da berriro lozorroan, kea dariola, bere errainetan beste zulo bat egin arte. Dizdiraz beteriko begi argi horiek aurkezten duten indarra nahikoa da, lan luze eta astun hau legezko helburu lekura eramango dutela guri denori sinistarazteko. Ikatz beltz dizdiratsua, txondor pila erraldoitik zakuetara doaneran, basomutil sasoitsu horiek ikatzaren kolore beltz berdina hartzen dute.
Ikatza eta gizakiak, gizakia eta ikatzak bat egin nahi izan balute bezala. Iruñerako, izango zarako, aliketariko, erakun bateriko, moeta bat muniko, zabatiko zangoko. Ari manako, iruñerako, izango zarako, aliketariko, Mandoak, ikatz zakuz kargaturik, pagadian gora abiatu dira. Hego-haize epelak bere magalean gorde eta eraman ditu. Airean, galdera suntxikorra gelditu da. Karalurregiko paraje ederrean, noiz arte, noiz berriz.